Nire pisontzia, Anita Bixterbox, eta lehen zikloko ikasleen irudiak. Plink, plonk, plank. Plink, plop. Ara, Txapel bat, esan zuen txakurrak. ez ba, hori ez da txapela, zuzurratu du hartzak. Katilu bat da, begira. Ez, hori ez da katilua, oe bat baizik, esan du katuak. Baita zera ere. Hori ez da oea, kulunka ontsi bat da, egin du oio elefanteak. Hori da, kulunka ontsi bat! Odize bera da eta bota du pozik itxas txakurrak. Kulunka ontsi bat, alakorik ez dago eta inon. Txalupa bat da, txalupa bat, dio garrasikakaioak. Ez, hori ez da txalupa, hori lodeontzi bat da, esan du artxinurrialeak. Loreontzia, ez hori ze, etxetxo bat izango ez daua, oiukatu du karramarroak. Nire ustez ez da etxetxoa, kikaratxo bat baizik. Bai, alaze da, bai, dio errinozeroak. Ez, pisontzia da eta esan du untxiak azerre. Nire pisontzia. Eskerrik asko Anita Bixterbox.